Gau batean, Ander ohera joan zen beti bezala, eta erraldoien lurraldean ibili zen ametsetan. Erraldoien lurraldean dena handia izaten da, etxeak, zuhaitzak, barazkiak, haurrak, jostailuak, azkenerako hango erraldoi baten lagun egin zen. Berarekin hizketan denbora luzez egon ondoren honela esan zion agurtzerakoan, Tori Ander oparitxo hau. Baina ez da etxean edukitzeko. Baratzea da honentzat lekurik onena. Arratsalde hartan bertan Aitonaren baratzera joan zen. Ander eta Antje erein zuen erraldoiak. Emandako hazia. Ura ere bota zion. Inor ez zuen baratzean lan ura egiten ikusi eta isil-isilik alde egin zuen handik. Zer landare aterako ote da hazi horretatik? Pentsatzen zuen etxera bidean. Handik egun batzuetara Aitona Anderren etxera joan zen bazkaltzera. Zer modu zure baratza hori, galdetu zion amak. Ondo, baina egun hauetan erabat harrituta nago, erantzun zion Aitonak. Zer dela eta zaude, harrituta. Izugarrizko azenario landare handi azaldu da baratzean. Nik ez dut inoiz halakorik ikusi. Eta gainera aurten ez dut nik azenario hazirik erein baratzean. Haizeak ekarriko zuen hazia esan zion Anderrek. Edo txoriren batek mokoan ekarriko zuen bestela esan zion amak. Baina ez zen hori okerrena izan. Goiz batean Aitona baratzera joan zenean basurde bat ikusi zuen azenarioa jaten. Hurbildu zitzaion Aitona bere makilarekin eta basurdea atzetik segika hasi zitzaion. Azkenean korrika saio luze baten ondoren muturrarekin bultza egin eta lurrera bota zuen basurdea. Gure Aitona giza joa. Galtzak hautsita eta ipurdia bistan zuela utzi zuen. Aitonak estu eta larri etxera joan zenean galdetu zion amonak. Baina non ibili zara gizona ipurdia bistan duzula etxera etortzeko? Barregarri zaude, neazkatu naiz oraintxe. Ez dut azenariorik gehiago nahi baratzean, esan zuen Aitonak orduan. Amonari ere ongi iruditu zitzaion eta hurrengo goizean biak joan ziren baratzera azenarioa ateratzeko asmoz. Han ari ziren Aitona amonak arnaska, indarka eta puzka. Heldu ongi lehenengo bi batera esaten zuen Aitonak. Bai, 1, 2 eta 3 amonak. Baina azenarioa ez zen mugitu ere egin. Orduan aita, ama eta Ander joan ziren laguntzera. Aitona azenarioari heldu zion. Amonak Aitonari, aitak amonari, amak aitari eta Anderrek amari. Heldu denok elkarrekin. Orain tira indar guztiarekin denok batera baina hala ere ezien. Behin eta berriro hankaz jora erori ziren denak. Eta azenario pixka bat mugitzen itzea besterik ez zuten lortu. Azenarioa erori ordez, geu erori gara lurrera. Hau kolpea esan zuen amak. Alferrik gabiltza, jende gehiago behar da hemen. Aitak,
Azkenean 10 lagunen artean eta traktore baten laguntzaz atera zuten lurretik azenario erraldoia. Gero herriko plazara eraman zuten denen artean eta han entsalada erraldoi bat prestatu zuten azenario erraldoiarekin ontzi erraldoi batean. Herritarrak guztiek nahikoa jan zuten eta gero festak erraldoi bat antolatu zuten. Gustatu zaizue? Bai!